Eta gero aginak jausten zirenen, zer itzen zan? Tailetura txu. Tailetura ez da? Bai. Maritxu tailetako. Hauzi egin zarrate kasu garri ez dizar. Eta umeri, imila eban. Alba, almudin azpien, lehenen gubik eban. Agina. Almudin azpien, diru gertan dira. Eta, ondo zentzia landatan. Amaka gau ezin muen dira bitxuetan. Eta gero, urrengo zerean, urrengo unean, agine, taileture, berakin jarri ikonazta, ia, kanta unego zia, mara itxo eta lietako kantata. Hau zia egin zarrate kasu barri, eta ikiak edo amak edo tailetu etxeta, unea egin barri gurtako zu. Bai. Eta maritxo tailetago gertu zen, egin barri imeri. Bai, bai, bai.